Kaixo, Oiane. Aupa. Arratsaldeon. Oiane, aurreratu dugun moduan dantza mugimenduen terapeuta zara. Azalduko diguzu zer den hori? Dantza mugimendu terapia da terapia kreatibo bat. Erabiltzen duna dantza eta mugimendua baliabide gisa. Nolabait musikaterapia bezalakoa da? Hori da, musikaren ordez, musika ere erabiltzen dugu batzutan, baina bai, hori da. Anek eta Jaionek adierazi digute, beraien dantzatzeko moduagatik askoten irainak eta kritikak jaso dituztela. Zuri ere gertatu zaizu? Kanpokoak baino igual izan dira nire buruarekiko izan ditudan kritikak, eta igual emakume izateagatik bai sentitu naiz, eta bai izan naiz konparatua beste gizonekin igual. Eta inoiz gertatu izan zaizu oholtzara igo eta dantzan ari zarela ez gozatzea, ez lortzea? Bai, nire buru hasten zalako hor autokritika hori, paie hori pizten da, eta hasten da esaten zertan naizean, nola zaude jantzita, edo zer txorakeri, hasten da hor burua bueltaka, eta ez dizu guzten gozatzen edo. Uste duzu emakume dantzarien gorputzei nolabait begirada sexuala jartzen zaiela? Bai, izan daiteke. Zuri gertatu zaizu, Jaione, oholtzara igo eta ez gozatzea? Besteen begiradaren beldurragatik, esango dugu? Ez. Oiane, nola definituko zenuke zuk zure dantza askea? Momentukoa. Momentun sentitzen deten hori adierazten duena. Hori izango litzake inungo epaierik gabe, kanpoko ez barneko. Momentu hori izango zen dantza askeiteko. Bai. Atzo emakumeen eguna izan zen, nazioarteko eguna, aldarrikapen asko egiten dira. Izan daiteke hori aldarrikapen bat? Aske dantza egiteko eskubidea izatea? Bai. Nire ustez, aske dantzatzeak zerikusia dauka gure gorputzekin daukagun harremanarekin. Eta badirudi emakumeok beti gaudela burrukan, ez? Bezala gure gorputzekin ez dakita zauden baina. Bai. Baina, hori gizarteak nahi duen zerbait da, hori kanpotik dator, baina gu bai bagabiltza hor bueltaka eta burrukan, eta nik usteet gure gorputzekin geroz eta harreman osasuntsuagoa daukagun, geroz eta dantza askeago egingo dugula edo. Eta esate baterako aldarrikapen hortan sartu daitezke gorputza gozatzeko dela, edertasun kanonetatik atera egin behar dugula. Noski, gozatzeko, baina horren aurretik gorputzean bizi gehala, ez? Osea, orduan, karo, gorputzak ematen digu bizitza, orduan horrekin burrukan baldima gaude, sufritu iten dugu. Dantza askea utopikoa da zure ustez? Bueno, daude momentuak dantza askeiteko, ez? Askatasuna hitz oso potoloa da, eta askotan ez ezaguna eta horrek bildurra emate digu, ez? Baina utopia, momentukan ikusten lortu daitekela. Zertan lagunduko liguke dantza aske egiteak, inolako loturarik sentitu gabe? Autoestiman lagunduko liguke, pentsatzen dut, zorion txugo izaten, bestearekin beste modu batea harremantzen, askeago, epaiketari gabe, dantza estilo guztiak onartzen, ezagik. Norbere buruarekin erosoago sentitzeak besteekin ere erosoago sentiaraztea eramango gintuzke, ezta? Hori da. Zuk proiektuak ere badituzu, esate baterako emakumeak mugimenduan eta gorputza adierazpena eta pintura. Zer dira? Emakumeak mugimenduan proiektua da jabekuntza feministarako proiektu bat, baina egiten dugu gorputzetik eta mugimendutik dira espazio askeak, sormena lantzeko, baita ere babesa sentitzeko, gure artean, emakumeen artean babesteko eta gure gorputzekin harreman osasuntsu horiek sortzeko eta maitatzen ikasteko azken finean. Eta pinturarena zer da, gorputz adierazpena eta pintura? Ideia zoro bat, Oier Fernandezekin iten detena, eta baita esperimentazio espazio bat, pintura mugimenduan hasten dituena, eta hor bukatze dugu ia errupanik gabe, eta elkar margotzen, eta... Kolorez beteta. Hori da.